Zinebirako gomita egin dugu, eta ez gu gero bakarrik, pantaiak euskeraz ekimeneko kidek ere araxe egin dute, Alex Aginagaldea, arratsaldeon, beste zinebin, adibidez, eta horra aipatutako pelikula guzti horiek euskeraz azpititulatuta ere ikusi daitezkelako, eta hori bada zerbait. Hori da, bai. Hain zuzen ere hori da Euskal Herrian ospatzen diren zinema jaialdi guztiei eskatzen dieguna, ez? Guk uste dugu legez bermatu beharko litzatekela, emanaldi guztiak gutxienez euskeraz azpidatzita ikusteko aukera, eta kasu honetan zinebik duela pare bat urtetik horrela egiten du. Baina oraindik aldarrikatu behar da, oraindik denek ez dutelako egiten, ez? Eta batez ere nazioartekoena dugun jaialdi horrek ez duelako egiten. Hori da, bai. Izan ere, pantaialdiarekin bat dator, datetan, esan baitugu, gaur bertan abiatu dela zinebi, eta gaur ere abiatu da pantaialdia. Izenari begiratuta, garbi dago, Euskaraldiaren gerizpean sortutako ekimen bat dela, baina arek euskeraz bizitzeko, ez, deialdi orokor bat egiten digun gixan, zuek pantaialdiarekin, nolabait ere, pantaietan eta euskerazko produktuak kontsumitzeko deia egiten duzue, astebetez eta izan dadila euskeraz soilik. Hori da, azkenean Euskaraldiaren sinergia aprobetxatuz eta euskararen aldeko ariketa kolektibo erraldoi hau aprobetxatuz, mahai gainean jarri nahi izan dugu, guretzako oso estrategikoa den gai bat, eta hori da ikusentzunezkoek gure bizitzetan geroz eta pisu handiagoa dutela, eta bertan euskarak duen presentzia oso txikia dela eta beharrezkoa dela horren inguruan alde batetik kontzientziazio ariketa handi bat, euskaldunok kontziente izan behar gera, euskeraz bizitzeko autua egiten dugun bezala, pantaietan ere euskeraz aritzeko autua egitea funtsezkoa dela, euskarak aurrera egiteko, bai kontsumitu, bai erabili, bai sortu sare sozialetarako, sortzen ditugun edukiak, esate baterako, eta era berean, ariketa honen bitartez, agerian utzi nahi ditugu, euskarak dituen gabeziak zeintzu diren, ez? Zein eduki eskasia daukagun, eta eskasia hori agerian uztearen bitartez, erakundei deia egin nahi dugu, gaiari behar duen garrantziarekin heldiezea joten. Eta fokua gainera batez ere gazteenengan jarri duzue, ez da hemen izan zaharra, UEMako lehendakaria ere, eta arek ere erakutsi zigun, arnasguneetan egin izan duten ikerketa horretan, eta kontutan hartuta arnasguneetan suposatzen dela, euskarak alde horretatik jakintzak eta ez lukela arazoa izan behar, 80%-tik gorako jakintza delako, eta alare, gazteek konsumitzen zuten produktuaren oso portzentai txiki bat zen euskerazkoa. Eta hor, arrazoiak aztertzerakoan, zuek ere egingo zenuten ez da azterketa hori eta ondorioak desente izan daitezke, ez? Guk uste dugu, bai gazten artean, bai helduen artean, lotuta dagoela 2006-tik 2008 batera euskararen erabileran egondan jeitsiera hori, puntu bat baino gehiagoko jeitsiera egonda, egia da azken 5 urtetan, batez beste mantendu egin dela Euskal Herrian, baina egia da baita ere azken 5 urtetan, batez ere gunerik euskaldunenetan eta arnasguneetan, berakada egon dela, batez ere herri oso euskaldunetan, ez? Eta guk uste dugu honek erabateko erlazioa duela, irautza digitalaren etorreran aurrean, euskerak galdu duen espazioarekin, erakundeek ez dutelako gaia gure iritziz behar besteko estrategikotasunez landu, eta horren ondorioz euskera erabat diluitu da, ez? 80-90 hamarkadetan lau telebista kate genituen, horietatik bat euskera zen, eta gainera ETB zen Europa mailan, ETB bat zen, marrazki bizidun ordu gehien eskaintzen zituen telebista kate publikoa, referente bat zen, eta beraz aurren erreferente gehienak ere euskerazkoak ziren. 2000 urte inguruan interneten etorrerarekin, telebista digitalen etorrerarekin, 2006an smartphoneak sortu ziren, 2010an YouTube eta beste sare sozial batzuk, 2016an Netflix, ondoren beste streaming plataforma batzuk, eta geroz eta zabalagoa den itsaso horretan euskerak lekua galdu egin du, galduz joan da, itsaso zabal horretan iaia diluitu arte. Kanpokoak etorri diren hortan, haiek gainera indartsu etorri dira, eta etxekoak, ez, nolabait ere ez dugu babestu, ez dugu babesten asmatu izan, eta hain zuzen ere lehen ahul bat zegoen, orain ahulago dago, inguruan mamu handiagoak dituelako, eta horiek gehienak erdaldunak, ez da. Hori da, ez, eta guk uste dugu azkenean, gure bizitzetan pantaiek geroz eta presentzia handiagoa dute, azkeneko ikerketek diote, egunean 11 eta 13 ordu artean pasatzen ditugula pantaia ezberdinei begira, ordenagailu, mugikor, telebista, streaming plataforma, eta guzti hauetan ditugun erreferenteak erdalduna baldin badira,
gure eguneroko hizkuntza ohituretan horrek eragin zuzena dauka. Eta hain zuzen ere Euskaraldiaren lerroburuarekin jokatuz, horixe, ez da, hitzetik ekintzetara pasatzeko unea ere badela, eta zuek proposamen alaxe egin duzuen, gaur hasi eta urrungo igandera arte, egunez egun, 11 kontu egin daitezkela, 11 ekintza egin daitezkela, eta horietako batzuk ere zerrendatu dituzue, esate baterako, eta atarikoan ikusi dugu nola zinemaldian ere protestaldia egin zenuten, antxe irekiera galaren egunean, eta orain iganderako beste hitzordu bat bada, hain zuzen ere areto batzuk badaudelako oraindik ere Euskal Herrian euskarazko pelikularik eskaintzen ez dutenak, eta haien aurrean biltzeko deia egin duzu, ez? Hori da, zinemetako panorama oso larria da. Guk uste dugu legezko babesa behar duela euskerak zinemetan kuota batzuen bitartez, bere presentzia bermatua izan dadin, batez ere bi hizkuntza ofizial dauden lurraldetan edo eremu administratiboetan, eta ikusten duguna da, 1982ko euskeraren normalkuntzarako legeak dioen arren erakundek pausoak eman behar dituztela ikusentzunezkoetan eta zinemetan zehazki, bi hizkuntzen arteko berdintasuna bermatzeko, 40 urte geroago 100%koa dela euskarazko eskaintza zinemetan, 100%, non dago berdintasuna, ezta? Orduan, hori salatu nahi dugu, hori zinemetan orokorrean gertatzen dena da, ez dagoelako euskarazko eskaintzarik, alde batetik gure zinema industria txikia da, herri txikia gera, euskal hiztunak milioi bat inguru gera, eta beraz, urtean, 15 filme egingo balira ere, hori ez litzateke nahikoa izango zinemen programazioa asetzeko. Asuntoa ez direla nazioarteko edukiak euskeraz eskaintzen. Soilik 10-12 film eskaintzen dira, euskerara bikoiztuta, aurrentzat, zinema euskeraz programaren bitartez, baina bi horiek batuta, euskal ekoizpena euskerazkoa. Eta zinema euskeraz programaren bitartez aurrei eskaintzen zaiena, urtean 100%, 102% inguru da zinemetako euskerazko eskaintza. Eta gainera zinema batzuek horiek ere ez dituzte eskaintzen, horregaitik hain zuzen ere, zinema horietan erabaki dugu igandean egitea protesta koloretsuak. Arratsaldeko 5 izango da, hitzordu hori, horrekin nolabait ere azpimarratuko duzu ze gabezi dauden, baina egia da ere ekimen honekin balorean jarri nahi duzuela egon ere badagoela eskaintzarik. Askotan kejatzen garela ez dagoen hortaz, baina egon ere badagoela eta horregatik deia egiten duzue, egunez egun, esate baterako ostiralean etxe honetan goazen estreinatuko dela, eta izan ditekeela aukera bat goazen ikusteko, argiak ere badakigu zenolako ikusentzunezko dokumentalak eta alako sorta ederra duen taurare konsumatzeko, edo 11 telebistako apean ere nahieran gixako programa bat edo egunero hori ikusteko konpromezua hartzeko, ez? Nolabaiteko neurri txikietan ere gauzatu daitekela konpromezu hori. Hori da, agian urte osoan zehar erronka hau betetzea zaila da, eduki eskasia oso nabarmena delako, baina aste betez guzti bete daiteken erronka bat dela, aste betez, zein gero Euskaraldi osoan zehar ere luzatu daiteken erronka bat izan daiteke, badaude 11 aplikazio euskerazkoak, bai sare sozialetan, YouTubeko kanalak, nahieran telebistak, tokiko telebistak, badaude baita ere euskerazko bideojokoak, hain zuzen ere gamer hauntxi elkarteak ere babestu du pantailaldia, euskerazko bideojokoak sustatzen dituen elkartea da, eta haien web horrian badago euskerazko bideojokoen zerrenda oso zabala, eta larun bagoizerako gure agenda proposamen horretan, hain zuzen ere, behaiek antolatutako jokoteknia jardunaldian parte hartzeko deia egiten dugu, ez? Agenda proposamenean hainbat proposamen daude, baina gero bakoitza librea da, aste osan zehar nahi duena egiteko. Eta horregatik garrantzitsuena da, norberak egiten duen hori besteekin ere partekatzea. Eta ikusten ari gara, sare sozialetan ere dagoeneko ari dela mugimendu bat izaten, ez? Txiolandian ikusi dugu Arkakusok, Iruñek ere nola jarri duen, euskerazko sare sozialetan, nolabait euskerazko edukiak sortzen dituztenen zerrenda edo bestelakoa. Eta gainera hor, lurralde bakoitzean ere, voluntario BIP bat, ez dakit BIP hitza ote den egokiena, baina erreferentziazkoa izango den voluntario bat bada lurralde bakoitzean, eta arek ere egunero partekatuko du berak ze neurri hartu dituen edo zer konsumitu duen, besteek ere aztarnarik edo pistarik izan dezaten, ez? Hori da, ez? Azkenean guk deialdi zabala egin dugu, edozein herritarrek eman dezake izena pantaiak euskerazeko, web horria arazo teknikoekin dabil, eta orduan labur.eus gioia pantaialdia elbidearen bitartez eman daiteke izena. Eman behar da, ze konpromezu horrek behar du formala, eta gara neurri guztiak hartuta. Komeni da, erregistro bat izatea, gero izena eman gabe ere egiten badu jendeak, hobeto. Hobeto, ondo.
Hobeto izena eman da egiten badu, ez? Erregistro bat eta kontaketa bat eta egin ahal izateko ere bai. Hori da, momentuz 250 pertsona inguruk eman dute izena, baina akigu izena ematen ez duen jendeak ere parte hartuko duela. Izena ematen duenari azkenean emango diogun bakarra erreztasunak dira, ez? Bidaliko diogu, izena ematen duen horri, bai, baliabide zerrenda, euskeraz, astebetez ikus-entzunezkoetan bizira unahal izateko baliabide zerrenda bat, agenda proposamena baita ere, eta pantailaldiko profil irudia, ez? 3 dokumentu horiek bidaltzen ari gara, izena ematen duten guztiei. Ikusgarri egiteko hori da. Mundu guztiari eskatuko dioguna berriz, da, aste horretan zehar, euskerazko ikus-entzunezkoekin, ikus-entzunezkoetaz hitz egiterakoan, zentzuri zabalenean hitz egiten ari gara, sare sozialak, bideojokoak, zinema, telebista, plataformak, aste horretan zehar dituzten esperientziak partekatu ditzala, pantailaldia traola erabiliz, sare sozialetan, eta hori da, eskatu. Lehen aipatu duzu, webgunean arazoak izan dituzuela, susmagarri ere bada, ikusita azken aldian Twitterren ere, zuen kontua hackeatuta eta blokeatuta izan duzuela, berreskuratu duzu berri bat, momentu zor. Bai, egia esan ez dakigu hor hacker bat edo hater bat gutxienez badu hor inguruan, ez da normala bat. Bueno, abarrotxa sortu duzuenaren adierazgarri ere bada, ez? Eta uste dut lanean ari zareten hortan balorean ere jarri beharra daukagula lorpen batzuk ere izan direla, ez? Ez zaretela protestara soilik mugatzen, ze beste Espainia mailan esaterako onartu berri den ikus-entzunezko legean kuota batzuk eta portzentai batzuk ere ezarri dira, eta segurazki orain arte horretan alderdiak eta ere saiatu ez badira, segurazki izan da zuek ere zarata hori egin duzuelako eta politikariak ere dantzan jarri dituzuelako, ez? Bai, bueno, guk uste gure aletxoa jarri degula, ez gera gu bakarrik izan, noski ez, bakigor eragile asko egon direla eta baita alderdiak, erakundeak hor lanean, baina bai, sortutako zarata horretatik, gainera aliantza eraiki genuen ez, bai, Euskal Herri mailan frontetxo bat sortu genuen ikus-entzunezkoekin eta euskerarekin loturiko hainbat eragilek, ikus-entzunezko legeari ekarpenak egiteko, gero ekarpen hori gainea partekatu genituen Katalunia eta Galiziako eragileekin, eta azkenean nahiko babes handiarekin joan ziren ekarpen horiek Madrilera, eta Euskal, Katalan, Galiziako alderdien laguntzarekin edo, lortu genuen nolabait eragitea ikus-entzunezko lege horretan. Azkenean ez da izan gu nahiko genuken legea, baina hor zirrikitu batzuk zabaldu dira, bete behar batzuk ezarri dituzte bai telebista publikoekiko, bai streaming plataformekiko, eta horren ondorioz ikusi dugu, urtebeteko garapen batean, esate baterako Netflix edo Prime Video merkatuan nagusi diren bi plataforma horietan, euskerazko eskaintza 3 filme edo 2 filme izatetik pasatu gera 58 filme izatera Netflixen eta Prime Videon ere 40 inguru daude euskeraz. Ez gustatuko litzezki guken tituluak, ikusi dizut Txiolandian justu gabonetako pelikula bat eta alakoren bat artean bazela, baina tira, guain ezin kejatuko gara egin dituztenak ere ongi egin ez dituztelako. Aipatu dugu urrats batzuk eman direla, oraindik ere asko dago emateke, zuek borrokan eta lanean segitzeko prest, baina orain mintzat epe motzean horixe, pantailaldia. Aste honetan, ea igertzen den gure audientzian ere, gora egin duenik honek, hori ere denon onerako izango da, baita gure onerako ere, baina batez ere euskeraren onerako, ez da. Hori da, azkenean guk euskerazko baliabidea kontsumitzera animatu nahi dugu jendea, daudenak daude, hobeak nahi genituzke, gehiago nahiko genituzke, baina daudenak kontsumitu egin behar dira, eta gero noski erronka bota behar diegu erakundeei, gaiari estrategikotasunez heldu, eta legeak eta egiturak sortu ditzaten euskera ikus-entzunezkoetan babestu eta bere presentzia biderkatzeko. Eskertzen dizu Alex Aginagalde, pantaiak euskerazetik etorritakoari, orain manoa Mikel Zumetaren gana, harrek errepaso egiten digu karteldegiarena, eta susmoa daukat euskarazko askorik ere ez dela izango aste honetan, beraz lanean segi beharko duzela oraindik ere, Alex. Eskerrik asko, estimatu da. Bale, eskerrik asko, zeri.